Niretzat berria eta aurretik egon zen Euskaldun egunkaria beti iturri oso oparo eta bikaina izan da Euskaraz gizartea bizi duena nolabain neure eguneroko lanean eskura izateko. Ni itzultzaile izan naiz da urte askotan itzulpenak egitera ibili naiz. Eta horretarako guk ezinbestekoa genuen Euskal Herrian eta Euskal Herritik sortutako informazio gune bat eta niretzat berezik itzulpenaren alorrerako ekarpen garrantzitsua izan zen. Eta izaten ari da orain ere, eta izango da etorkizunean ere.